Argiaren podcastak. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egonarria saio berri batetara. Gaurko albiste txiki batekin hasiko dugu, izan ere Argiak bizi baratzea orria aterako du hemendik aurrera, aldizkaritxo bat. Urtaro bakoitzean lurrari buruzko gaiak landuko ditu aldizkaritxo honek, eta formatua ere berezi berezia, besteak beste poster eder bat ekarriko duelako ale bakoitzak. Argiako arpideek etxean jasoko duzue, martxo bukaeran aterako da lehena, eta Argiako arpide ez zaretenek berriz, baduzue jasotzeko aukera, baina horretarako egin bizibaratzea.eus atarian sartu beharko duzue eta bertan aurkituko dituzue jarraibideak. Esan bezala, bizi baratzea orri berri bat izango dugula hemendik aurrera urtaro bakoitzean. Eta salto egingo dugu gaurko gaira, gaur egun makroproiektu energetikoak, munduko albiste nagusienen artean kokatu daitezkeelako, hemen zentral eoliko bat jarri nahi delako, beste altan fotovoltaiko bat, eta ez diegu zuzenean begiratuko makroproiektu horiei, gaur kableari egingo diegulako jarraipena, argindarrari eta hau garraiatzeko azpiegiturari. Horretarako gurekin dugu Alvaro Campos, ongi etorri Alvaro. Eskerrik asko. Ingeniaritza termikoko doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, ikerlaria ere bazara, eta zure ikerketak hain justu ere, efizientzia energetikoa, almazenamendu termikoa eta energia berriztagarriak, landu izan dituzte, eta ekintzailea ere bazarela ikusi dugu, militatzen duzulako energia trantsizio justuaren aldeko taldeetan, besteak beste interkonexio elektrikorik ez, eta megaproiektu energetikoen aurkako mugimenduetan. Bai. Baduzu, ze esana berez. Bueno, a ber. Esan bezala kableari begiratuko diogu, zuk berari egin diozulako jarraipena, eta kable bati jarraika ibiltzeko ze informazio eman dezake ba, ze pista ematen du? Bueno, kableak edo sare elektrikoak, argindarraren norabidea markatzen du. Hau da, non ekoizten den energia argindarra eta nora joten da, non kontsumitzen den. Eta aztertzen badugu, azpiegitura hori aztertzen badugu, informazio asko jasotzen dugu. Nagusiki bi pista ematen digu. Alde batetik, konexio eskaera berriak, normalean, dira publikoak. Anonimoak dira, ez dakigu nortzuk dauden, horien atzean, baina adibidez bada posible jakitea, sare puntu batean horren atzean dagoela intentzioa, ez dakit, 100 megabatio konektatzeko fotovoltaiko planta, batentzat, ez? Hori zela dimentsioagatik edo? Ez, osea, egiten da ze kapazitatea mugatua dagoenez, beharrezkoa da nolabait orden bat, jartzea, pixka bat, kontrolatzeko, orden bat, hori da, pixka bat kontrol bat mantentzeko. Eta han, adibidez, hortik informazio asko lor daiteke. Adibidez, bere momentuan ikusi genuen, duela urte bat baino gehiago, norbaitek, ja bazeukan, Zierbenan 1400 megabatio, konexio eskaera, kasu horretan fotovoltaikoa plantak, konektatzeko. Eta momentu horretan ez genekien zertarako zan. Baina gero ja nolabait ikusi genuen nora Solariak aurkeztu zuen adibidez, 4 proiektu konektatzeko, proposamena. Baina, momentu horretan guk kalkulatu genuen, hori kapazitate horrekin, zegoela posible askoz proiektu gehiago, konektatzea. Eta orain ja dakigu, eta ofizialki egin da, ez da bakarrik lau proiektuko kontu bat, baizik eta 26, 27 datozela. Beraz, hori markatzen du. Eta bestalde adibidez, sare elektrikoa ez da zeozer egonkorra. Informazio hori, lobi elektriko. ba, horren atzean dagoenez, presioa egiten dute sare hori beti handitzeko. Eta orain, pues daukaguna da, 5 urtetan behin planifikazio energetikoa aurkezten dela Madriletik, eta han nolabait agertzen dira zeintzuk izango diren gero etorriko diren planteamenduak, eta hori aztertzen badugu be bai jarriko jakin da bada posible jakin ze etorriko da, ba, epe ertainean. Beraz, pues bueno, esandakoa, ez? Asko esaten digu eta pistak oso baliagarriak ematen dizkigu nolabait jarraipen hori egiteko. Bai, Solariaren adibidean behintzat hori errex ikusi daiteke. Sareaz ari garela eta esaten badugu zentral elektriko horietatik etxerainoko bidea egiten duela, bueno, etxea zerbait esateagatik, baina antolamentua nola da? Sarearen antolamentua zein da? Ze ez da kable zuzen bat batetik bestera doana? Bueno, saiatuko naiz sinple azaltzen, eh? Osea, hori da laburpentxo bat. Errealitatean bi sare desberdin dauzkagu. Alde batetik garraio sarea eta bestalde banaketa sarea. Horiek daude lotuta, azpiestazioen bidez, han jarrita daude transformadoreak, eta haien bidez bada posible voltajea aldatzea. Garraio sarea edo goi tentsioko sarea, pues da normalean errepideetatik, ikusten ditugun, dorre elektrikoak eta hori. Voltaje handikoak dira, normalean, 200 kilovoltio baino gehiagokoak dira, eta jabea, sare horren jabea da, Red Eléctrica de España. Jabea eta kudeatzaileak. Helburua, sare honen helburua da argindarra distantzia handietan transmititzea. Hau da, azpiegitura hau, honek eraginak handiagoak dauzka, koste handiagoak dauzka, baina bai dira eraginkorragoak, ba, distantzia handiak egiteko. Hori kontuan hartu behar dugu. Gero izango genuke banaketa sarea, edo tentsio baxuko sarea, eta hori da udalerrietan ikusten ditugu kable eta posteak. Beste dimentsio bat dauzkate, voltaje gutxiagokoak, kasu honetan dauzkagu 60 kilovoltioko inguru azpiegitura, eta sare horren jabea da gure kasuan Euskal Herrian Iberdrola, baina beste herrialde batzutan, adibidez, Katalunian, da Endesa. Osea, da monopolio natural bat, baina ez estatu mailan. Da herrialdez herrialdez aldatzen da. Sare honen helburua da energia kontsumo, ba, banatzea, kontsumo puntuetarako bertaratzea. Eta historikoki, ba, azpiegitura hori zan publikoa. Baina momentu batean, konkretuki, 1997tik aurrera ja egin zan pribatua, eta ja esan dezakegu, ba, oso negozio handia dagoela horren atzean. Funtzionamendua be bai da oso garrantzitsua kontuan hartzeko, goi tentsioan egiten da dena. Kudeaketa, argindarraren kalitatezko parametroak hori mantentzen da beti goi tentsiotik, osea, tentsio, osea, bai, eta gero, banaketa sareen errola da erabat pasiboa, ez da ezer egiten. Eta komentatu daiteke, ba, dirua guztia doala goi tentsiora. Goi tentsioan mantentzen da galerak ekiditeko edo, badauka zentzu zehatzik goi tentsioan izateak? Bueno, badauka zentzua, ze distantzia handiak kubritu nahi badituzu, da oso, eraginkorra. Baina trantsizio beste planteamendua, nahi badugu, adibidez produkzioa, bertaratzea, ez dauka zentzu handirik, ze kontuan hartu behar dugu, ba hori esandakoa, eraginak askoz handiagoa, direla. Beraz, aldatzen badugu txipa, beste era batean nahi badugu trantsizio hau egiten, agian goi tentsioko errola aldatu behar da be bai. Aipatu duzu nola pribatizazio bat eman zen, eta sare orokorraren azpiegitura eta mantenimendua diru publikoarekin ordaintzen dela orain ere, baina irabaziak enpresa pribatuak eramaten dituztela. Sakondu dezakezu pixka bat? Bai, Bueno, hori da elementurik gaiztoenetako bat. Bai. Alde batetik badaukagu bai Iberdrola, bai Red Eléctrica de España, suposatzen zaie zerbitzu publikoa egiten dutela. Hau da, bere errola da kalitatezko zerbitzu bat ematea, prezio baxuak mantentzea eta hornidura ziurtatzea. Hori alde batetik. Baina bestalde, hauek dira esandako enpresa pribatuak, baina ez txikiak. Hain zuzen, IBEX 35ean daude, eta horregatik beste konpromiso bat daukate ez gizartearekin, baizik eta bere akziodunekin. Beraz, hau oso kezkagarria da, oso zitala. Daukagu otsoa artaldea zaintzen. Hau argitzeko adibidez, adibide bat jarriko dut, Lemoizeko zentral nuklearra denok dakigu ez zela bukatu, baina bai egin zen, adibidez, egin ziren ebakuazio lineak. Horiek montatu ziren duela 40 urte. Egon dira han, ez dute funtzionatu, baina kobratu dute. Kobratu dute ze, suposatzen da, garraio sareen lana kobratu behar dela, baina hori ez da auditatzen. Hori agertzen da taula batzutan, BOEk argitaratu ditu taula horiek, eta segun taula horiek kobratzen du. 2012an, adibidez, bazegoen herri ekimen bat, hori nolabait, eskatzeko hori ikuskatzea behar dela, eta horretarako ekimena jun zen Madrilego parlamentura bozkatzeko aber auditatzen dan ala ez, eta pues hori, erabaki zen ezetz. Hori ez dauka zentzurik. Argudioa zan, zergatik ez dugu sinetsiko enpresa horiei zuek esan, ez? Uste dut, arte birakariek adibidez askoz esaten dute horri buruz. <laughs> Bai, asko doaz, elektrizidade enpresetara edo asko bukatzen dute energiari dagozkionetan behintzat. Diozunaren haritik, estatuaren eta gobernu autonomikoen helburua bada energia kontsumoa ahalik eta gehien elektrifikatzea. Eta, bueno, sustapen asko daude horren bueltan, kotxeei dagozkionez, berogailuak, dena ahalik eta gehien energiaren erabilera ahalik eta gehien izan dadila elektrikoa. Horrela, gainera esaten denagatik da, CO2 isuriak gutxituko dituela. Hor sartu gabe be edo, bueno, pixka bat atzera eginda, galdera oinarrizkoago bat izango litzake, Euskal Herrian kontsumitzen den energia guztia elektrifikatu daiteke edo elektrizitate bidez izan daiteke? Bueno, hitz gutxitan ez. Ez Euskal Herrian, ez inon. Hori egiteko hainbat arazo teknikoak dauzkagu. Alde batetik, prozesuen natura, prozesu batzuk ezin direlako elektrifikatu. Gaur egun daukagun teknologiekin eta ez datozen teknologiekin. Adibidez, arazoak dauzkagu hori egiteko garraioarekin eta industria adibidez, industriak behar du temperatura altuko beroa eta hori ezin da ekoiztu adibidez elektrizitateen bidez. Gauza bat da plana, gauza bat da diskurtsoa, ia egunero entzuten duguna, zuk aipatu duzuna, baina beste gauza bat dira datuak. Daukaguna da 2008tik aurrera argindar kontsumoa behera joan dela. Eta agian informazio horrekin, baina salbuespenik gabe, informazio honekin birplanteatu behar da, aber ze futuro, ze etorkizun energetikoa izango dugun. Nik uste dut oso argi izan behar dugula trantsizioak prozesuak simplifikatzea ezartzen dituela. Eta hori ez da elektrizitatea erabiltzea, erabiliko da, baina termodinamikak uste dut oso argi esaten digutela. Energia mota guztiak dira baliokideak, baina batzuk dira sinpleagoak. Beraz, beroa behar badugu, saiatu behar gara aber nola ekoizten bero hori berriztagarrien bidez. Zuzen. Mugimendu behar badugu, gauza berdina. Gero, egongo da lekua elektrizitatearentzat, eta agian, kasu batzutan, Hidrogeno planteatzeko. Nik ez dut uste, baina, bueno, jerarkia hori ezarri behar da. Osea, nik pentsatzen dut hori, elektrizitatea bere rola izango du nolabait, osea, guk erabiltzen dugu egunero eta planteamendua ez da atzera jutea, baina aurrera junez gero, osea, oso argi behar dugu dena ez dela elektrizitatea izango, ez da ere hidrogeno. Harrigarria egin zait nola 2008tik aurrera elektrizitate kontsumoa jaitsi den, geroz eta gailu elektriko gehiago baldin badaude, edo hori zer da, efizientziagatik edo Alde batetik daukagu efizientzia, baina batez ere, bueno, eraldaketa izan delako industria sektorean. Jarriko bagenu elektrifikazio horretan, bueno, datozen edo proiektu, paper gainean dauden proiektu guzti horiek eta aipatu ditugulako lehen eta aipatu duzu Solariaren adibidea ere, kapazitatea badauka sare elektrikoak horri denari eusteko edo handitzera joko du? Osea, argi izan behar dugu, etorkizunean, nahi ala ez, askoz energia gutxiago izango dugula. Hori ez da preferentzia bat, hori ez da planteamendu politikoa, hau da, energia berriztagarrien ezaugarri fisiko bat. Osea, orain arte bizi gara erregai fosilekin eta hau da bitxikeria historikoa. Osea, nolabait, daukaguna da energia, eguzki energia kontzentrauta, baina milioika urtetan zehar. Orain bizi, osea, gure prozesuak mantendu behar dugu erritmo naturalekin. Egongo da teknologia be bai. Osea, eta egongo da hori biltzeko, energia biltzeko erak, baina nolabait moldatu behar dugu dena. Hori kontuan hartuta, esan dezakegu dudabarik daukagun sistema, behintzat goi tentsioko sistema nahikoa izango dela. Eta esfortzuak izan behar, osea, egin behar dugu, batez ere tentsio baxuko sistemak indartzeko. Eta hor jarri behar da esfortzua Hori aldatu behar da. Eta uste dut oso interesgarria dela ze nolabait tokiko sistemak nolabait garatuz gero, bada posible nolabait bertaratzea be bai azpiegituren inpaktua. Beraz, debate askoz zintzoago izango da, zentzu gehiago izango da, ze azkenean ikusiko dugu zeintzuk izango diren gure kontsumoren inpaktuak ze gure herrian etorriko dira. Eta hori potentzial pedagogiko oso handia dauka. Eta nolabait da gaur egun gertatzen ari dena, baina ez Bilbon, ez Donostin, ez gertatzen ari da, herrietan. Eta nolabait uste dut daukagula, ardura, nolabait debate hori hiriburuetara eramateko. Bai, hori zuk diozu, baina proiektu guztiek ez diote hori Bizkaiko golkoa deitzen den proiektu bat ekarriko dizut bestela, badelako Gatikatik Kubrnaiz, Bordele ingurura, itsasazpitik lotuko ditut bat bestearekin, hori ez da behe tentsioan izango noski, eta horren dimentsioak irudikatzen ere zailak izan daitezke, urazpian 300 kilometro egingo lituzke kableak, lurrazpian beste 100, sakonera ere, ez da txantxetako kontua, Kabretongo itsaspeko kanoia pasatzeko kilometro eta erdiko sakonera izan behar lukeela irakurri dugu. Zu proiektu honen kontrako mugimenduan zabiltza eta, zer duzu esateko? Bai, aurkeztu zenetik, aldaketa asko izan dira. Batzuk, eman dituzun datu batzuk, aldatu dira. Eta gu hasi ginenean, hori zan 2018an, ez genukan oso argi zertarako. Osea, bazen hori erraldoi bat, baina ez genekien zertarako erraldoi. Baina hasi ginen aztertzen eta ikusi genuen dena zen diskurtsoa. Osea, hasi ginen aztertzen onura guztiak eta ikusi genuen guztiak ziren bai gezurrak, bai erdiegiak. Eta izan genuen aukera Bruselesara joatea, eta han egon ginen teknikoekin, komisio teknikoekin, eta pues, hori, elkarrizketa ondoren oso argi geneukan hori zen erabaki politikoa, baina erabaki politiko bat ez da nahikoa. Gero egin behar da kosmetika bat teknikoki pues nolabait saltzeko. Eta hori izan da. Osea, izan ditugu elementu guztiak, argumentu guztiak hori oztopatzeko, baina ikusi genuen hori zen inposatutako zeo zer. Eta esandakoa, helburua zein da? Kontinente mailan mega supermerkatu elektriko egitea, kapitalak bere energia saltzeko. Hau da, osea, merkaturatutzeko. Hori zen asuntoa, eta hori ez da posible, horrela ez da posible ikustea zeintzuk diren ekintza edo garapen baten eraginak, ze dena dago oso urrunegi ikusteko zeintzuk diren trantsizioaren eraginak. Beraz, horren kontran gaude, bai politikoki, bai filosofikoki, baina bai teknikoki. Osea, ikusten baditugu datu ofizialak, adibidez egon ginen aztertzen, eta me he liau. Ez zuzeneki, galerak ziren, ez kablearen galerak, baina suposatzen da proiektu honen bidez izango dela posible berriztagarri gehiago sartzea sarean, baina honen ehuneko uste dut dela 93a galduko zala biden zehar. Hori ezin da, ez dakit, eraginkorra izendatu, ez? Zuk bestelako trantsizio bat defendatzen duzu edo beste trantsizio baten alde zaude. Nola lagundu dezakegu ekonomia eta bizimodu zentzudunagoak eta iraunkorragoak izaten? Ze nolako trantsizioa behar genuke? Bueno, aldatu behar dugu dena. Osea, politika energetiko paradigma aldatu behar da. Nahi ala ez. Osea, esandakoa, hori ez da gure planteamendu gustatzen zaigulako. Osea, tokatuko zaigu hori egitea. Beraz, has gaitezen horrekin, ez? Energia gutxiago izango dugu, eta nolabait integratu beharko dugu mugaren nozioa, bai? Berriztagarrietatik bizitzeak dena aldatzen du, eta nik proposatzen dut, edo batzutan horri buruz pentsatzen dudanean, uste dut behetik gora planteamendu berri bat sortu behar dugula. Hau da, pentsatu behar dugu zein den sistema energetiko baten helburua. Gaur egun, horren atzean daudenentzat da dirua egitea. Megaproiektu da tresna bat dirua egiteko. Gero bai, saldu behar da, bere onurak ekarriko dituela, baina hori da sekundarioa. Orain, helburua izango zan eskaerari erantzutea, zein den eskaria, eta nola erantzun diezaiekegu eskaera horri. Eta ni horretarako pentsatzen dut, jakin behar dugula zein den energia eskaria herri mailan, udalerri mailan, komarka mailan. Orain, planifikazioa egiten da Europar mailan edo estatu mailan edo, bai, baina errealitateak dira oso desberdinak. Badaude bailarak, badaude oztopo asko, mugak, muga nozio hori integratu behar dugu. Gero, lurraldeen potentzial berriztagarria aztertu behar da. Eta tokiko hornidura sistema, adibidez, lehenago aipatu dugu banaketa sarearena, indartu behar dira garapen berriak nolabait posible izateko. Gaur egun hori, ez da egiten. Ni badaukat adibide bat, han, Urkabustaizen, zehazki Goiurin, badaukagu auzokide bat, bera da artzaina, berak egiten du gazta, eta nahi zuen autokontsumo instalazio bat, aurrera eramatea. Eta horretarako hitz egin zuen banaketa sarearen jabearekin, hau da, Iberdrolarekin. Eta nahi zuen, uste dut zela, 60 kilowatioko zentral bat, fotovoltaika, konektatzea. Eta esan zioten, jo, ez daukagu kapazitatea. Nahi badozu, zuk egin behar dozu inbertsioa, transformadore berri bat erosi behar duzu. Hori zen 100.000 euro. Imaginatu, nondik doa dirua gaur egun, bakarrik aipatu dugun interkonexioa uste dut gaur egun dauzkala aurrekontu bat 3.100 milioi eurokoa. Imaginatu zenbat gauzak egin daitezke lokalki, tokiz toki horrekin. Beraz, hori aldatu behar da, eta plangintza izan behar da demokratikoa. Bestela jendea arrazoi ez ala ez, osea, horren kontra egongo da. Ulertu behar da zertarako da hau. Eta hori oso garrantzitsua da, baina gero agian, pues, beharko ditugu megaproiektuak, debate hori egin behar dugu, baina ezin da gaur egun egiten ari den moduan. Gaur egun bakarrik daukagun mahaia gainean dira makroproiektuak. Bestea ez da aldatu behar. Pues horri nik proposatuko nioke buelta ematea. Osea, egin debatea, planteatu behar dugu hori nola aldatu eta gero egongo da, pues ez dakit, bueno, makroproiektuei buruzko debatea, baina orain hori besterik ez daukagu. Baikorra zara etorkizunarekin? Beti, osea, izan behar dugu, eh? Osea, gauzak egin zinenean zen, pues momentu horretako jendeak hola baikorra zirelako. Ba, oso ondo, Alvaro Campos, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei. Sare elektrikoa pixka bat sinplifikatzeagatik edo goi tentsio hori honaino ekartzeagatik. Saiatu naiz. Agian teknikoki hori lapurtu, osea, erraztu dut, baina bueno, ondo ulertzeko. Bai, askoz gehiago badauka. Ba, eskerrik asko gurean izateagatik. Eta entzule zuei ere eskerrik asko gure saioaren parte izateagatik. Badakizue gaurko saioa ere, gainerako egonarria saioekin batera, bizibaratzea.eus eta argia.eus atarietan izango duzuela. Eta bizi baratzea orri berria ere etxean izango duzuela laster. Eskerrik asko, ongi izan.